Venimos de pescar de Bengolea unas truchas muy frescas para mi abuela. Bueno, lagunak edizkiok, gaurko guain berri baten, errekatxora bidean, hemen Bengoleako errekasto parian, eta, gaurko eguna aprobetxatuz, barrun jana dugu errekatxon, eta bertoko baiarako gauza zenbaitzu aipatuko ditugu, beste bideo batzutan ez ditugunak esan. Beraz, ongi torriak eta ea gaurko injabak zer moduzkoak ateatzen zaizkigun berton erregaton. Eskauritzako errekasto. Ardo gorri nafarra, ardoriko berena. Ardo gorri nafarra, ardoriko berena. Bueno, hementxe Gorostiza, Zera, Santaketako murua eta hortik atzetitako, baina hortik goitik hemen inguruan izango dugun lehenengo aipamena. 8. mendean kokatzen du García de Salazar historialariak, Lope García de Salazar, Muñetoneseko jauna, badakizuarek ere, eskua luzea zuela eta inguruko neskame eta neskatia guztiak bortxatzen pasatzen zuela eguna. Bueno, hori dugu Bizkaiko lehenengo historiagile ezaguna, eta esaten duenez, 750 urtean esaten du hemen, pentsa zelako inventada egin zuenarek, gotiar talde eskandinaviar bat, bertokotu zela. Mesperuza auzoan gainea, Mesperuza auzoa, hor goian dugu, hemendik ez da ikusten, Mesperuza. Eta, bertako ipamena egiten du, García Salazar, 15. mendeko zalduna izango genuen, bando gerrateko garaikoa. Esaten nuenez, Gorostizan gaude, errekatxorantza eskauritzako, errekastora guaz pixkanaka. Bere garaian ere, pelotazo urbanistiko nabarmena egiten zen, nahiz eta orain bertokoak trenaren inguruko protestak ari dian. Ezin dezakeguna eskatu da, gu bizikaren etxea, pelotazo urbanistiko batenean, gero tren bate jartzen digutenean, baita ere beste motako pelotazo bate egiterakoan, hortaz kexatu. Beraz, gizakiok ere denbora guztian ditugun kontradizio horien ejemplo edo adibide dugu Gorostitako kasu hau. Kontu politikoak eta alde batero utziz, esaten nuenez, orain txeu, guazen pixkanaka, errekatxoko baiaran barna, eta leheno, hasi dugu Bengoelako kantu ezagun hori abestuaz, eta Bengoelean zegoen, baiara guzti hau dinamizatuko zituen, edo zuen, erroten eta olen azkenengoa. Hauek guztiak baiarako Kastañose ibaiko jaiotzan hasten zian eta errekatxoko historia, Euskalitzako errekastoko histori guztia edo baiarako histori guztia aktibitate horiekin erlazionatuta egongo da. Nahiz eta badirudien, ziurrenik ere alboan zuten, edo alboan jarriko zuten fabriken ondorioz, badirudien Euskal Herri mailan, hemengo olak, beste batzu baina eskozaz ere lehenago desagertu ziren. Eta, hortik ere, badugu beste berizgarri bat, berriz ere, zonalde hau Euskal Herriko beste zonalde batzuekiko berizten duena. Hortxari dela pankarta jartzen, no al viaducto, Zoz Gorostiza Kastresana jartzen du. Hementxe dugu Gorostizako karrejoa, bolo jokuetan hemengo bertokoa den bolo jokua. Municipala berriro ere, Jesus, 3.
patrulla, ez dakit zer gertatzen da hemen, gaur. Larun bata, eta hortxe mendiak eta Sasiburu zea, mendilerroa, Arroletzargoian, hemen biziketakin eta jendia noski, ohikoa den legez. Hortik goiti Bidigorria doa. Eta ontxe bertan helduko gara autopistia, Supersur, baiara alde batetik bestera xarrakatzen duen unera. Eta esaten nuenentz, oso soikoak ziren hemen garai batean olak. Garai batean ere mendiolak edo iziola bezala ezagutzen ditugun, mendi magaletan egoten zilan beste labe txiki horiek, eta labe txiki horiekin egiten zituzten aspaldi, orain dira 2000 urte, 1000 urte, 500 urte egiten zituzten, egiten zuten burnia bera urtu. Eta hemen Errekatxo Baiarako mendi horietan ere aurkitu dituzte hainbat aztarna, esaten dutena, aspaldidanik ere, aktibitate ferrobiario horiek, burnia aktibitate horiek genituela hemen inguruan. Gerora noski, teknika horiek hobetu eskoaten dira, eta olak agertzen dira Errekasto magalean. Eta hortik seguri ziurrenik hasiko zen desarrollatzen ingurune guzti hau. Hamekitxo esan ziren, 17 edo antza denez, hor inguruan ibiliko ziren inguruetako ola guztiak, Erreka bazterrean zeuden olak. Hor, Supersur. Eta bentsa berton, Etxebarriako urtegia. Alto Sormosekoa izan zen, eta gerora uste Sefanitro bera egintzela honen jabe. Baina, fabriketako fabrikei ura hornitzeko pantanoa, urtegia. Esaten nuenentz, betidanik izan da Baiara hontako aktibitate nagusia, burnigintza. Euskal Herriko iparraldeko leku guztia bezala, ez zegoen hemen plantaziorik edo landaketak egiterik, garizoak ez ezer. Ardoa eta mastiak ere, gaitz zuten hemen azteko. Eta horretxegatik ere, sagarra izan da Euskal Herri iparralde hortako produktorik nagusiena. Hemen ere Errekatxon, gari baten, kerizak heldu ziren. Kerizak ez dakitzeazki izan esaten den batueraz, perezaz, gaztelaniaz. Eta karakteristikoa da, baita ere, edo izan zen bere garaian. Orain dela, joan beharko ginateke atzera, berro eta marurte Errekatxoko, kerezi ondo guzti horiek aurkitzeko berriz. Eta, jake gereziak. Aipatzen ditugun, Gorostizan ere, pintxa garai batean, letxugek, halakose fama zuten baita ere. Urtegi hauek edo Bertoko Kastañoseko urak, urtegi ezberdinengatik geldituak daude. Hau da Berriena, Etxebarrikoa, baino aurreraxeago dugu Estatu Espainolean erekitzen lehenengo presa, hormigoi armatuzko presa baita ere. 1800 eta, ez dakit, 80 ez dakitzen bagarren urtean. Eta guzti hori noski, esan nahi zuen, Bertoko ola guztiak ere eta fanderia guztiak, pikutara joan zirela. Eta hori ere izan zen, presen urtegien kontua, baina askozaz lehenagotik, Arnabalen, Orgoian, ereiki zen, zonalde ustiapen, burni ustiapen batengatik, guzti honeia, edo Bertoko burdi guztia zuzenean Ingalaterrarantza, hau da, Nerbi ibarrerantza, eta gerora Berton zeuden fabriketara eramaten zelako. Beraz, horrek Errekatoren izaera industrial hori edo amaiera eman zion,
Eta geroztik izagutu dugu baserri mundu bat, hemen inguruan. Baina, bere garaian ere, jende asko etorri zen ona lan egitera. Datuen arabera, pinpotik eta jendeare etorri zela ona lanera, eta datuen arabera, bertoko erregatoko biztanleen 1000-2000 inguru pertsona bizizian lehen baiaro hontan, orain 300 ez dira helduko ni epalo. Eta hori, naizta, Gorostizan eta Errekatxon ere etxe berriak egin dituztela. Sac de cool esaten den Amerikar estiloko auzo horien itxurakoak. Eta hori, 19. mendeko azken 20 urteetan eta hemen bizi izan jendila, 150 bertokoa zian, eta beste erdiak kanpotarrak. Baina, compañeros, compañeres, ez pentsatu, kanpotarrak hitza erabiltzen dugunean, Extremaduratik eta Cáceresitik eta edo ez dakin hondik etorritako jendeaz ari garenez, ari garela, garai hartan, gaur egungo elkargo autonomotik kanpo etorritako jendea, ez zen hain urrutik etorrito, ez Andaluzitik ez da Extremaduratik ere, inguruetako probintzietatik baizik, pentsa ezagun, Burgos, Cantabria eta Larroblako trenak ekarri zituen Palentziako eta Leongo minero eta euren famili haiek izango zirela hausune hau hornitu zuten jendeak, baino 130 baten, hori 100 handi bat da, baina beste 120, kanpotarren beste 120 euskaldunak ziren baita. Euskaldunak ziren baita, esan dugu Errekatxon eta euskera askorik etzela hitz egiten gara hartan. Baina, Nerbioi, Ibaitik, eskerrera, ekialdera, dagoen Bizkaia horretatik heldutako jendea. Beraz, ez dezagun ahaztu. Etorkinez ari garenean eskerralde industrializatu guzti horretan, ez garela hitz egiten ari, bakarrik erromantzea hitz egiten zuten jendeaz, baizik eta baita euskaldunei buruz. Bizkaiko euskaldunei buruz ere egiten diogula erreferentzia, eta Errekatxoren kasuan, pentsa, ia Burgositik eta etorritako jendearen ia kopuru berbera zutela, eta haiek ere ohikoa denez euskera ekarri zituen eurekin, eta horretxeke egin ditu beti ere sinergia estrambotiko batzuk hemen inguruan, eta gaur egunean toponimiari begiratuaz oso zaila da hausnartzea edo ondorioztatzea bertoko toponimiaren gatik lurralde hau euskaldunatzen edo ez azkenengo 200-300 urteetan. Eta utzi horrenik bai kanpokoek eta Bizkaikoen artean eta bertokoen artean ematen ziren sinergia lingustiko guztien arira sortutako toponimia batez hitz egiten ari garelako. Beraz, oso toponimia nahastu pentsazazue gari batean ona etorritako Leongo familiak haiek ez zutela gaztelania hitz egiten, Asturieraz hitz egingo zuten haiek, eta hemen Asturieraz ibiliko zian hitz egiten, gerora pixkanaka gaztelania ikasi bitartean, Palentzi iparraldean ere, pentsa dezakegu, antzeko parezido, haiek ere garai batean orain dela 60 urte, gehiago, Jesus, hemen ditzigarren mendeko azken aldera gaude hitz egiten, haiek ere Asturianos hitz egingo mintzoko ziren, Bizkaitarra bizkainoz, eta gaztelania jakingo zuten bakarrak bertokoak, Errekatxokoak izango ziren. Beste guztia, batzuk asturianos eta beste bizkaieraz, pentsa, zelako nahaste borrastea izango genuen hemen inguruan. Eta toponimiak ere alaxe adierazten digu. Eta, hankasartze nabarmenak ere egin izan ditugula, euskaldunizazioa edo euskararen berpistea eredu okerrarekin nahastuaz. Toponimoen euskalduntze guztiz artifiziala erabiliaz, eta osatuko genituzke erreka hortu,
retortotik ateratakoa, oso hori oso inventada handia dugu, eta beste bat oso handia dana baita arrontegi, errontegiko edo arrontegiko auzoa bera aipatzeko. Beraz, bueno, gauza horiek ere euskaldunok egin ditugula, noiz binka. Goikosolua eta treskilotxa. Goikosolua euskeraz eta, bueno, ez dauka misterio handirik, baina treskilotxa toponimoa esango didatzu hori euskeraz, zelan irakurtzen da. Ez euskeraz, ez gaztelaniaz, hor beste kontu bat bilatu behar dugu. Laburbiltzeko baita toponima kontu hauekin, lehentxeago txarto esan dut. Barakaldo udaletxeak errekatxo jarri zion euskeraz erregatori, eta diputapenak aldiz mezpelerreka, mezpela, erreka, bueno, karo, horiek dira, karo, hotxeate diogu, inventada hutsak. Erreka hartu den bezala, retuerto, argi dago, eta nire gurasoek ere, mendian, hor magalean ikusten dugun, zonalde horiei, arbolez eta libratzen dianean, eta hortan hortutxoak eta egiten ditugunean, hortu ere, hortum, latinetik eta tonki euskaldun hori. Hoi nire gurasok eta ditzen dioten euskeraz, erreturie. Eta retuerto hitza ziurrenik ere, ez dago beste aukerarik, erretura hitzetik dator. Mendian eta irekitzen ziren, hortu horietatik. Eta ez, erreka eta hortu izenak balotuaz. Beraz, retorto ere, eta arrontegi ere ziurrenik, latinetik etorritako izenak izango dira, eta hori ez dugu aldatu behar, gure euskaldun nortasuna afiantzatzeko edo ez dakit nola esan. Euskalduna gara euskera hitz egiten dugu nenean. Eta arrontegi eta errekaurtu hitzak erabiltzen duten jendeak 190 baten ez du euskera txintik egiten. Beraz ez da tontokeik esan eta inguruan dugun guztiari izena aldatu, justifikatzeko, ez dakit zergean, ez da kainoreko zentzurik. Euskaldun egiten gaituen bakarra, alde batetik, politikoki, Nafarroko erreinua, Nafarroko erreinuaren zera hori onartzea, Euskal Herria, Nafarroa, sinonimoak dira, elkargo autonomorik eta ez kontu petralik, eta beste euskaraz hitz egitea, hori da Euskaldun egiten gaituena. Beraz, berdin dio, Nova Yorken, Japonen, edo Kadizen egon, euskalduna euskeraz, mekagoen dios. Gu gurea bukatu ditugu. Taberna txikia, errekatxon. Injoak eta jateko eleante askua, gomendio guztizkoa, eta aukera baduzu behintzat, bertoko jendiak orain dela 2 urte hartu zuen taberna, eta eleanteari dira lanean. Injoak primerakuak, sakramentuak baita ere, eta bueno, algonzilloko ardo bat eleante askua baita. Gaurko batik, esagila horik ez, hamentxe Gorostizako larre hauetan ikusiko dugu variante ferrobiarioa jartzen dutenerako nola geldituko den hau guztia, baina bueno, bitartean bizitza probestu eta gozatu. Gure inguruko tabernetan, gure inguruko ostalaritzarekin. Besterik ez, urren artio eta ongi izan.